Bueno, egunon berriore. Oraingoan geometriaren gaiarekin bigarren helburarekin jarraituko dugu, hau da posizio erlatiboekin, eta oraingoan gure helburua izango da posizio erlatibo hoietan zuzen bat eta plano baten arteko posizio erlatiboa bilatzea. Hau da, beraien artean, nola daren kokatuta, ebakitzen diren, paralelo diren edo orain ikusiko ditugu kaso guztiak. Orduan, demagun zuzen bat eta plano bat ematen digutela. Kasu hontan, zuzena, beti, edozein modutan ematen digutela ere, guk zuzen horren ekuazio implizitua bilatuko ditugu. Nolabait, ekuazio implizitua bilatzerakoan, dakigunez, bi ekuazio desberdinen sistema bat garatuko genuke, gogoratu berez, honek esan nahi duena da, bi planoen arteko ebaketa edo ebakidura horrek zuzena ematen digula, ekuazio mota horietara pasako dugu beti zuzena. Eta planoa ematen diguten modura ere, guk egingo duguna beti da ekuazio implizitura pasa. Beraz, hemendik aurrea, ekuazio guztiak modu implizituan jarriko ditugu. Behin horrela ditugula, oraiekin, beraiekin honako matrizea osatu dezakegu. MN matrizea dituko duguna, non, kasu honetan, X, Y eta Z osagaien zutabeak kokatuko ditugu, eta gai askeak eskubira. Beraz, MN matrizia osatzerakoan, azkenean kasu honetan izango ditugu hiru ezezagun, eta N, nolabait, hiru izango da, eztabaidak egiteko. Bueno, matrizia honen eina kontutan hartzen baldin baitugu, eina bilatzeko, badakigu bi metodo ikasi genitula, bata gausen bitartez, eta bestea determinante bitartez, bakoitzak nahi duen erabilizake. Baina matrizio horien einak bilatu ezkeo, kasago desberdinak izan ditzakegu. Lehenengoan, demagun, M matrizioen eina irudala, eta M matrizioaren eina, edo matrizio zabaldoaren eina, irudalare baita. Bueno, gogoratu, bi eina hauek berdinak izateatik, sistema bateragarri izango da. Eta gainea, esan duguen N, hau da ez ezagun kopurua irudugula, beraz, berdina denez, sistema gainea determinatua izango da. Hau da, gogoratu honek esan nahi zuela, soluzio bakar bat dagoela, hau da, puntu bakar batetan betetzen dela baldintza hori. Edo nolabait esateko, puntu bakar bat daukagula, zuzena eta planoaren artekoa, biak bateratu egiten dutena. Ondorioz, kasu hortan, egiten ari gana da, zuzena eta planoa ebaki egiten dira puntu batetan. Hemen marrazken ikusi dezakegu, einak hiru baldin badira, eta ez zaun kopurua baita ere, P puntua, bakarri dute amankomunean zuzenak eta planoak. Ongi da, beste kasu bat, gerta daiteke, M matriziaren markatu eina bi izan da izatea, eta M erenera berriz iru. Kasu horretan, einak desberdinak izateatik sistema batera ezin izango dugu, badakigu. Bueno, batera ezin baldin bada, esan nahi du, inon ez diela ebakitzen, ez daukatela punturik amankomunean, ez da bat ere, eta horrek geometrikoki dauken esan nahi bakarra izango litzateke zuzena plano horri paraleloa dela. Zuzena R pi planoari paraleloa dela. Marrazkian ikusi dezakegu honen adibide bat. Plano bat eta zuzen bat berez paraleloa dela. Bueno, gerta daiteke baita ere M matriziaren eina pi izatea eta MN matriziaren eina baita ere bi izatea. Bi eina horiek berdinak izateatikan, gogoratu sistema bateragarria dela. Baina, kasu hontan, N baino txikiagoa dira, eina horiek. Eta horren ondorioz, sistema indeterminatua izango da. Sistema indeterminatuak esan nahi zuena za, da infinito puntu eman komunean dituztela zuzenak eta planoak. Bueno, puntu bat baino gillo eman komunean baldin badute, azkenen infinito izango dira, eta gertatzen ari dena, geometrikoki, bere esanea izango da, zuzen hori plano horren barruan dagoela. Zuzena planoaren barruan dagoela. Nolabait esateko, zuzen osoa, edo zein modutan marrazutare, plano pi planoaren barruan geratzen dela.